Izaitxo bat irakurriko, Ziortza, idazeskolako beste lagun bat, Deutza, Ainara, Eitziar eta Boston Artien, eta Itxasok horretariko poesia batzuk, lehen esan duen bezala bere gorputzak hartzeko ditu, bai? Itxasoari begira, ahaztu egin zaidan non nagoen. Ahaztu, abanatik haudala hortzen mugan bilatzen. Ez dun eta non dun zer eta nola izan. Eta nola dun barruak zabalik. Eta itxasoa bat dun. Eta infinitua. Eta libertatea. Edo gu. Libertatea agindua daiteke dekretuz. Ez da nahikoa libre garela esatea. Ez da pentsatzea ere libre izateko. Libertatea da bat, barrutik kanpora datorrena. Eta batzutan, barruan bizitzen ikasten duena. Baina libertatea, arnasa, ura, ogia, babesa, haizea, euria, eguzkia balitz. Dekretuz agindutakoa behar luke, orduan. Eta ez da non, da zer eta nola. Malekoia. Olatutzar batek eraman nahi igana, guzti, kanpotik itxasoz, barrutik gure urez, eta bizirik, ene bizirik, da nola. Agian, bakardadea bortizki sentitzea, norbera dena ez onartzea izango du. Norbera bakarrik, bakarra dun. Norberaren baitan biziritun behar direnak bizi. Eta harremanak norberak eraikitzen ditin. Onartuz debalde eskaintzen dena. Emanez, emanai dena. Dena. Da, zer. Begiak itxita, itxaso bat eusten duen armailan eserita. Haizea atzealdetik hortz mugarantz bultzaka. Arnasa bat, belarrian, barru usaia duena. Urdin-urdina, begiak itxita. Da zer eta nola. Itxasoa etorrian, gora, bera, laztanka, kulunka bat geldia, atzoko malekoia. Xuxurlaka, xuxurlaka, eten eztina, fereka, bi gorputz amoretsu, xuxurlaka, kulunka, atzoko malekoia. Ez da non, da nola. Turbulentziaz esan dinate. Bertigoa. Ez itzultzearena. Desagertzearena. Ibarik berriz. Da zer. Horiek, ahote aroan itxasoko lurrak eta laino zuriak. Montanako txetjeneen artean bi ilargi lurretik jaioak. Senegalen, Salon ibai ertzeko golofek nahiak damaber lurrezko etxe barruetan. Eta antzinako maien jukatekoz
Ura ha, bidea be, eta maitemina jako. Ez da non, da zer, eta nola izan, eta maitatu. Bukatu dugu.